Bueno, gure baiara deba garaia, berez, historian zehar ibilbide bat egiteko aukera dakazu, ez? Hasi aurre historiatikan, harikurtzeko batatik, eta gaur eguneko historiaraino iritsi zaitezkena, ez? Urratsez urrats eta gure herriti, bai gatzatik hasitan, dakagu Gatz museoa eta Ertaroko erdigune bat, gero Eskoriatzan eta justu Donostiarekin lotura duen pertsonai bat ere badugu, Jose Arana, Aste Nagusiaren sortzailea izandakoa, eta bertan dago gaur egun lurperatuta, Benjurek egindako eskultura baten inguruan, Aretxaleta dakago Urkuluko urtegiaren inguruan eta ingurumen natural izugarria. Arrasaten berriz, gehiago industriarekin lotzen dugun ekimenak ditugu. Bergara berriz, laboratorio museoa dakagu, eta hor Eluiar anaien gora bera guztiak eta aztertu daitezkenak. Oñatin Rikurtze aipatu dutena edo Arantzazu ere badakagu. Antzolan berriz, Mairuaren jaia eta pixkat historian zer ikusia dakan une eta urrats garrantzitsuak ikus daitezke eta aztertu daitezke. Eta azkenik Elgetan badakagu gaur egun, zorionezko Gerra Zibilaren inguruko pasarte guztiak bergogoratzeko eta aztertzeko, ez? Hori dena ekimen pribatua, ontxe bertan hitzaiten ari ginen, artisauak hotela jangna, merezi duen guztiz berdea den paraje bat, eta benetan merezi duen eskualdea dela uste dugu, ez? Durante el mes de mayo hemos organizado en Debagoiena diferentes eventos relacionados, unos con gastronomía, como el Día del Pastor, otros relacionados con la naturaleza, con el senderismo, que sería el Festival Punta y Punta, primer festival de senderismo de Euskal Herria, y otras actividades conjuntamente con otras comarcas en el marco del programa Tierra Ignaciana, que sería el programa Tesoros Escondidos Eskuto Galtxorrak. Mediante este programa se pueden visitar diferentes recursos de interés cultural que normalmente no se pueden visitar.